Gure eskolako hezkuntza eskaintza lau ziklo eta espezializazio batean datza. Bi erdi mailako zikloak, bat barneko obretako dekorazio eta obra teknikari izango izateke, eta bestea erekuntza teknikaria, hilentxero ezagutzen dugun bezala. Beste bi zikloa goi mailakoak, bat obrako enkargatua izango izateke, eta bestea obra zibileko proiektuetan goi teknikari lanak egingo dituena. Eta espezializazio ikastaroa, BIM ikastaro edo espezializazioa izango izateke. Obra mundua eraldaketa handia jasaten ari da, eta azkenengo urteetan eraldaketarik garrantzitsuena BIM metodologia txertatzea izan da. Honek esan nahi du, adibidez etxe baten anai digitala egingo duke, 3 dimentsiotan, eta elementu guztien informazio zehatza gehituko litzaioke. Honek azkenean, obra munduan ezagutzen dugun lehendabiziko fase horietan egiten diren gatazka edo hankasartze teknikoak murrizten ditugu, ze denbora eta dirua suposatzen ditu.